urriaren 31 heltzean, sorgin arratsarima hilen gau beltzean, kalabazak arbiak ustu baratzean, ikusi ezinean kandelak jartzean, arima erratuak itzalen atzean. Herri bakoitzak bere erritual fede, ta ohiturak garatu ditu mendez mende, nahi sortzeak hiltzea duen beti lege, zer dela ta ez gara ausartzen behin ere, eri hori zeharka begiratzen ere.